ikusten duzuen potea da berri zen etxe bizitza guztietan banatu den pote bat, edo banatzen nahi den pote bat. Eta, bueno, biztanlegoak egin behar duen bakarra da potea bete, olioz bete, eta beteta duenean, hiru makinetara etorri, eperan beste bi daude, eta oso erraza erabiltzen. Egin behar duzuen gauza bakarra da trampilla hau ireki, edo tapa hau ireki, sartu potia, itxi trampilla, eta makina detetatuko du pote hori dela egokia makinan sarteko. Detetatzen du, eta errez, beste pote berri bat emate dizu, gutxa eta garbia, giro etxera eramateko eta birziklatzen jarraitzeko. Gaurko sistema edo behitzet helburua batzekoaren olioa etxean ez da berria berritzen, baina bai sistema, aldatu egin dugu orain arte 15 biltzen zen merkatuan edo eskolako gunean 15ko batuketa egiten zen. Baina, ikusi izan duguna da, sistema hori baino hoberi badagoela merkatuan, eta begiratu duguna da, berriztarrei aukera 24 orduetan, eta eroso baten egiteko sistema baten inguru joan gara. Eta aukeratu izan duguna, beste batzuk ikusita, izan da ECO 3R sistema hau, ikusi duzuen bezala, zertan datzan, eta horren abantaien artean ere, bai ikusi izan dugula politikoki erabaki hartzerakoan beste abantaia bat ere. Eta da, alperrikako bideirik ere ez dela egin behar tokira, baizik bedonek sistema baten bidez detetatzen du noiz betea dagoen, eta bilketa egiten da benetan betea dagoenean, eta horrek mugikortasunaren inguruan eta alperrik erregaiak gastatzearekin ere badu. Hori da guk udalean gure agenda 21 batean hainbat gauza sartuta dituguna, zaborren bilketa bai, baina baita ere ekologiarekin, medioambientearekin ditugu konpromisoak, eta sistema honek bat etorri da, eta horregatik egin dugu apostua. Eta zer espero dan, honekin hobetzea orain arte izan dugunarekin eta guzti hori, gorkak, hirigintzako presidenteak, berak esalduko digu, nora, espero dugun, daukagun esperientziatik, esperientzi berri honekin, nora heltzea. Ze hor ere egin ditugu aproximazio batzuk, kalkulu batzuk eta apostu bat ere bai duzki. Bai, berri zen 2001an hasi zen olioa berrerabiltzen, batzen, bai. Eta 2001an kriston erabiltzaile pilo egon zen, baina gero jaisten junda, urteak pasabala, eta politikoki ikusi gendun sistemaren arrazoa izan zitekela, eta gero baita ere hainbat parte hartze forotan, bai agenda 21kotan, bai beste lantalde batzuetan, eskatu izan digute edo urten izen da gaia esanez, hobetu inberzala sistema. Badauze hainbat sistema, eta Jabik izan duen moduan hau aukeratu dugu hainbat kasuen gaitik. Espero dugu, bildu izan duguna, azken urteetan bildu izan duguna baino, halako lau edo biltzea orain sistema honekin, argi eta garbi egunero erabilial izango dugulako 24 ordutan, edozein momentutan, eta, gainera beste abantaia bat da, potia bera, txien eukitzea, potia berezi izatea, hau zabala eukitzea, botal izateko horizua, batzeko hobeto, berua ezin da sartu, baina bestela oso egokia da eukitzeko eta ekartzeko erresa, ezta? Eta, horrekin errestasun guztiekin espero dugu, hori, halako, lauko estea batzen duguna. Bitxia kontaminau, badakigu olixoak zemat kontaminatzen daben iturritik bota eskero, eta, ia, hobetzen goi zen, estira.